segidan erakutsi behar dizuegun argazkia erakusteko kantonekin akorratu gara, Anariren zebra honekin. Kontua da, zebra bideetako txuribeltzak ez ditugula nonbait denek modu berean ikusten. Adibidez, autismo duten personek ez dituzte marra zuribeltzak destifratzen, eta piktograma bidez ulertzen dute oinezkoen pasabidean daudela. Bazkoitian irisgarritasunaren alde pauso bat emana izan dute, eta gaurtik aurrera piktogramak marraztuko dituzte zebra bideetan. Azkoiti aldera joan da Xaber Zukia. Xaber, egunon, konteko zu, Xaber. Aupa Manu, kaixo, egunon, hementxe gaude. Azkoitiko kiroldegi aurreko biribilgunean horra badira zebra bideak, bat baino gehiago, eta zebra bide horietako bat margotzen ari dira une honetan herriko langileak, hementxe autoak atzera eta aurrera, eta ez da egiten zuten duzuen spray hotxa hementxe ari dira. Auto eta spray hots, urdin kolore batekin ari dira margotzen zebra bideak. Zuek argazki bat eginda ulertzeko moduan kontatzen dugun, zebrabideek baituzte marra beltzak eta zuriak, ertzetako marra zurietan launa piktograma margotuko dituzte. Ezkerreko piktograman jartzen du gelditu euskera zidatzita eta gero esku bat agertzen da, bost atzeko esku bat, bigarrenean jartzen du begiratu eta begi baten ikonoa edo piktograma marrazkia agertzen da, hirugarrenean autoak geldirik jartzen du idatzita eta auto baten ikonoa, eta laugarrenean gurutzatu jartzen du idatzita, eta pertsona bat agertzen da oinez. Hauxe da Azkoitiko udalak, Marea Urdina eta Gautena, inklusioen alde lanean ari diren elkarteekin, elkarlanean hartutako neurria, eta hementxe ditugu badenak zebrabidearen inguruan. Nekane Zalbide, Marea Urdina, egunon. Kaixo, egunon. Jimmy Brosa, Gautena, egunon. Egunon. Eta Ana Azkoitia, Azkoitiko alkate ordea, egunon zuri ere. Egunon. Eta hementxe ditugu Marea Urdinako senitarte eta kideak, Zuzara Ima eta Zuzara Julen eta Ima, egunon denoi, Marea Urdina alkarteak proposatutako neurri bat, Azkoitiko udalak onartu eta gaur bertan martxan jartzen ari dena, zergatik da hain garrantzitsua zebrabideetan piktogramak egitea? Kaixo. Lehenengo eskarrak ematea, udalari eta berezikianari, gure beharre eta erantzuna emateatik, eta benetan saiatzeatik, eta Gautenai gure bizitza erresagoa egiteagatik. Oso garrantzitsua da, zeren, gure kasuan adibidez, nik autismoa daukan ume bat daukat, eta, guk ulertzen ditugun signoak eta beraiek, ez dikuzte gurera ulertzen, eta batzutan, despistauta joaten dira, eta ez dikuzte lako argi ikusten. Baina, piktograma hauek konkretuki, beraiek baien hezkuntzan eta baien hizkuntzan ohituta eta egunerokotasunean barnatu da dituzten piktogramak dira, ez? Beraien hizkuntza erabada esango genuke, ez? Orduan, beraientzako alerta seinu bada. Ikusten dute, ezaguna da, alerta seinu bada, eta esaten dute, hemen zer pasatzen da, ez? Eta ekidin dezakegu, hori, istripu importantea gertatzea pertsona hauekin, eta oso garrantzitsua dana, beraien autonomia lantzea eta suspertzea. Zeren bestela oso zaila da pertsona hauek bakarrik kaletik ibiltzea. Eta gauza hauek asko laguntzen dute. Beraz, alerta seinu bat gehiago jartzea da. Lehen ere alerta seinu bada, ez da? Zebrabide bat denontzat, eta da gehitzea. Hori da. Zebrabidea bada berez alerta zeinu bat, nun esaten digute eta txikitatik erauzten digute gelditu egin behar garela, baina pertsona askorentzat eta disfuntzio ezberdina dauzkaten pertsonentzat, agian ez da nahikoa. Eta honekin, asko laguntzen diegu bidea, eta hori esaten den bezala, beraientzako gure lagun arte hontan integratzeko beste bide bat gehiago da. Jimmy, hau Azkoitian egiten ari dira orain, zabalduko balitz, ezta? Hori da, guri herri Gipuzkoa osoan horrelakoak izatea gustatuko litzaiguke, hori dela pizkate helburua, ez? Hemendik hasten gea, eta nik uste ja behin hemendik hasita, zaila izango dela herri batek hemendik kanpo pizkat gelditzea, ez? Gautena autismoa sufritzen duten familien elkartea da Gipuzkoan, zuek ere inklusioa eta autismoa lantzen duzue, zuentzat ere halako neurriak oso garrantzitsua dira.
oso, bueno, nekanek esan duen bezala, batez ere autonomia sustatzen duelako, ez? Eta pertsonentzat, bueno, eta gero bastago beste gauza bat, bizkat bizibilitatea, ez? Nik uste behin hemen askoitiko jendia, hemen pasatzerakoan, izango dut, hau, zergatik, eta zer dan, eta bueno, horrek ere bai, beste gauza bat ematen du, ez? Jakitea zergatik dan, eta autismo duen personak, eta horrelako zaitasuna dituzten personentzat, importantea dela, eta bueno, gero ere herria, beste neurri batzuk, eta hartzen badira, hobeto, jendea hobeto ulertuko du. Ana Azkoitia, alkate ordea, bueno, nolakoa izan da hau martxan jartzeko prozesua, ze badakigu hor Sevillako kontaktu ematera izan duzuela tartean, ez da azaldu iguzu nola izan den hori? Bueno, nahiko erresa izan da gauza, egia da, Marea Urdinak 2019 urte bukaeran txosten bat aurkeztu zigula udaleko talde denoi, pixket piktograman inguruan eta hola, txosten asko zeon zentratuta eraikinen inguruko piktogrametan. Eta hemen ni badaki Gipuzkoan, beste herri bat ere badabilela udal eraikinetan eta piktogramak ipintzeko. Eta han bazeon argazki bat zebrabide batena, marrazki hauek zituena, baina horrez ginen gehiegi zentratu. Baina gero, otsailak 13 hasi ginen, eta gaur margotzen aigea, Aritzek, nekaneren zenarrak, bidalizian WhatsApp bat, argazki batekin, albiste batekin, Santoñako herri baten, margoztu zituztela hauek. Orduan, udalean neon, sartu nitzan Santoñako udaletxeko horrian, irakurri nun albistea, etan Teabial agertzen zan, da esan nun, hau zerrote da, sartu nitzan Teabial webunean, eta ikusi nun kontaktu bat, eta esan nun, email bidalikoet. Eta email bidali nun, eta oso errez, irabazi gabeko elkarte bada, autismoan zentratuta da ona, eta berak dituzte registratuta hauek, eta nire sorpresa izan zan, euskeraz ere bazituztela. Orduan, hitzarmen bat sinatu deu, plantilla bidali zizkiaten, eta gaur margotzen nahi gea. Eta esan behar dut, horrekin batera baita bidali digutela ikastetxeetako ipuin bat eta gia bat, kegu euskeratzen nahi gea, hemen erderaz, Sevillakoa, esan nion berari guk erderaz ikastetxetan hori zabaltza zaila izango gendula, eta aigea itzultzen, eta ikastetxekin lanketa etxeko daukeu. Eta tarte hortan, gautenarekin kontaktun jarri ginean, porque, claro, Sevillako elkarte batek bakarrik ote zitu nolako gauzak, eta hauek ere etziguten fren hori jarri, eta esan ziguten egi aurrea Teabialekin, eta hoiekin egin dugu hitzarmena. Sevillan izango dira piktograma hauek, baina euskeraz ez dira egongo noskian. Ez, erderaz daude. Esan ziaten, itzulita dituztela baita Valentzianora, eta Gallegora ere bai, eta Sevillako behainen horrian sartu, eta hitzarmenean, Sevillako leku askotan, Andaluziako leku askotan daude jarrita. Baina, Euskadin emateunez, lelenagea, hau iten, bai. Nekane, zuk semea daukazu autismoarekin, Julen, zuk anaia autismoarekin, eta imazuk alaba garun paralisiarekin, zuentzat kalean ibiltzea zaila da? Bai, guretzako dana da zaile. Etxean egotea, kalean egotea, ikastetxean egotea dana da zaile. Orduan, edozein iniziatiba dagoenean, pixkat goxatu egiten duena ingurunea eta egiten duena errezago, dana guri oso ondo etortze zaigu. Eta esateko da, askotan betzatzeu gauzen laguntza emateko gauze handi batzukin berdila, eta hau ikustea marrazki txiki batzukin, inklusioaren alde paso handi bat egin dela, eta hemen bialki da, baina beste arlotan, kirolean, edo zer arlotan, gauze txikiekin gauze asko enleike, da bideo hortatik jutie ona deritzat. Keinu txikiak garrantzitsua direla, ezta? Keinu txikiak oso garrantzitsuak dira eta gure bizitza izugarri hobetzen dute. Beraz, eta eskerrik asko. Zenbat zebrabide, orain zebrabide bat ari dira margotzen hemen aurrean, zenbat daude Azkoitian, zenbat margotuko dituzue? Asko daude. Gure asmoa da, jende gehiena ibiltzen dan, zirkulazioa ikastetxeretara doan, zirkulazioan hoietatik astea gaur hemendik hasiko gea, ingurune honetatik, eta poliki-poliki, berraztero batzuk margotzeko gai gean. Ikusten duzuen bezala, plantilla jarri, espraia hartu eta erreza da, margotzeko orduan, poliki-poliki jungo gea, aldeun gehien eta iristen. Ima, ikusten zaitut eskuetan egutegiarekin, 2008ko Marea Urdina egutegiarekin, horra agertzen dira zuen senideak, ez da? Bai, alexa agertzen dira. Bai, gure elkartean kasuistika desberdinetako jendea gaude, eta danontzako nahi deguen, eta danontzako esaten dudanean dela, kalendarian agertzen diren jendearentzak eta baita ere kalendarian ez dinak agertzen, ze pertsonak, zailtasunik ez dituzten pertsonak ere, ondo torreko zaizkie piktograma hauek, ze kaletiken ume
entre comillas, normalak indi joazten amonak ere oso ondo torriko zaizkie zea piktograma ikustea. Ze guk azkenean, inklusioa esaten duguna da, denok elkarrekin toki beretikin jun behar deula. Ez sortzea bide baztertzaileak arazoa dituzten jendea joateko. Eta bide hortatik endi justela iniziatiba pentsatzen dugu. Bai, imak esan du, ez da, nekane, behar bada autismoan jarri da azpimarra orain, baina jende askori egingo zaio baliagarri neurri hau. Ba, nik ala ikusteet bide badala, kaletik despistauta doan amobiari begira ere, arreta deituko diona eta esango diona, hemen nago, ez? Ume txikientzako, ume txikien hezkuntzan, eta bueno, eta ume txiki ere, azaldu egingo zai, eta hau zergati dago, mama, ama, hau dago begira, pertsona batzuek ez dutela gu bezala bizitzen errealitatea, azkenean sensibilizazio kutsua ere badauka, ez? Badauka. Hortxe, sensibilizazio kutsua, neurriak pixkanaka hartzen, keinu txikiek haundi egiten gaituztela askotan, nekan Jimmy, Julen, Ima, eta Imak esku altxatzen du, Ima esan bota. Asko dixen, zebrabidik oso garrantzitsua die, zeguk ez dauko semaforoik herri osun. Orduan, zebrabideak die, autoak eta oinezu digo aztenak guruzatzen egan puntu hori. Orduan, oso garrantzitsua da hemendik astea. Askoit izan, semafororik ez dago? Ez dago. Ez. Eta hori zer da, behar ez delako? Garai batean bazeuden, baino gero biribilguneak jarri zien emodan, biribilgunean jarri zien, eta ez dau semaforo bat bera ere. Ez? Ez dira, neurri honetako herri asko ongo semafororik ez daukatenak? Nik uste ez. Osea, hortxe, beste primizia bat, beno, esan da bezala Ima, eta Ana zuri ere, eskerrik asko denoi, Baina urdineko daukeu, urteko asamblada, bihar, ostegunean, elkargunean, mesedez, etorri danok, gure urteko jardunek ezagutzeko. Eta asamblada horretan zer kontatuko diguzue? Gure urteko ze ekintza egin dituen, amendik aurrea ze egiteko asmoa dugun, eta gure eguneroko bizitasuna. Eta beste gauze bat esatea nahi dutena, gaur askoitian egin dana, naiz da Euskal Herriko lehenengo herria izatea, beste herriak naiz da lehen ez izatea, kutsatzen diren, da bide hortatik jarraitzen duten. Ea denak hasten diren bideo honetan, ez da? Zebra bideo honetara igo daitezela denak, eta, eskerrik asko denoi, ondo segi. Bueno, entzun duzu askoitian autismoa dutenei lagungarri gertatuko zaizkien zebra bideak marraztu dituztela askoitian semafororik gabeko herrian. Hori ere jakin dugu bideo batez. Bueno, 10:44 esan diguten bezala, ea kutsadura on hau zabaltzen den eta gainontzeko herriak ere hasten diren autismoa dutenei lagungarri gertatuko zaizkien zebra bideoiek marrazten. 10:44. Faktoria.